Oain nik ez da sententzia zen izan den, ba, hori, bakoitzak denborak jartzen du. Bakoitza bere lekuan, ondo egin genuen, eta gaina onartua eta akreditatua genitua ondo egin genuela, ez? Eta beste aukerarik etzegoela. Oso gogorra izan da zentzu hortan, bai politikoki, bai komunikatiboki, mediatikoki ere bai, judizialki ere, bai tortu behar dugu, eta beraz horrelako sententzia hain garbi bat, enetan, ba, posik hau dela gaur. Eskertzen da. Eskertzen da. Sententzia honek argi uzten du, ez? Ziurtzat ematen du errostegia gain dimentsionatua zegoela, eta gainera erabiltzen du hitz bat oso, eta ziurtzat ematen du ere, eta ontzat ematen du, etzela bideragarria erraustegia. Erraustegia etzen bideragarria, eta kalte izugarriak ekarriko zizkion herrialdeari. Komunitatek, 2014an ja bakarrik, 11 milioi euro gehiago ordaindu behar zituzten erraustegia egin izan balitz, ez? Orduan, hori nik uste dut, eta hori ja, sententzi batean datorrenean, uste dut horri muzin egitea, horri buelta ematea oso zaila dela. Bai, Supremoan eta bai errekurritu badezakete, beste errekursoetan, ez? Uste dut horra argi gelditzen dela, guk argi hasieratik defendatu genuena, hitzez hitz plazaratzen du sententziak, ez? Politika badakigu batzutan zikinela, baina onaino iritsi berdegu kontu hauetan, sententzia gain garbi esaten duenin, uste dut hori gure aldetik ere esan behar da, gola. Gabe, du, gabe. Esan nire hitzekin gine gure aurka, ustelkeri da, lastak izatela, askotan, iraitzen nire hitz batzu, nola baita, insinuazio egin nahien, ez dakizek ibiliko bagine bezala, eta horre minan egiten du, zene, persona eta gure persona guk ordezkaritza bat defenditzen genuen, baina gure integridade personal eta politiko gure bai. Eta zaten zaigun ustelkeri administratibu eta ez dakizera da beste, oza, prensa motatzen di eta hola geratzen di. Eta guain, zer zen behar duen. Zenez, orduan, zintzu baldimagea eta baldimagea, ez? Zilegizko pertsona honestu baldimagea, ez den berko ditzak esatea, ba, guri ustetzat hartu gaitunak, markamen eskatu berkoluko, zer den berkoluke, edo zer gertatzen duen, dana libre da, da. Erraustegia ere ikitzen ari dira gaur egun, eta, bueno, mai gainean dago gaia. Eta Foru Aldundiak egiten duena da, aurreko, gu egon ginen aurreko legea itzaldean egiten duen berber gauza bera, ez? Herritarrei bizkar eman, eta proiektuarekin aurrera jarraitu, ez? Urbaser enpresari horrelako, ba, milioi eurotik gorako opari bat, eman diote. Gaur eguneko kudeatzaile ere, nolabait, behai ere jartzen diote. Atentzioa ditzen diote, ez da bakarrik lehenko kontu, baizik eta oin hartzen egin erabakilek ere esaten du, haizute, diru publiku esaten danin, eta hoz da bildu edo pene edo zeik esango zana, zuzaiatu bertzen, nola azte zu rekurritzen zureako kaltegarri nahi erabaki bat, hori aukera hori daukasunin, nola da posibili hori? Eta gau, hau, kontu hau zinte gehien edo trenual de kuentas baten ikuspegitik oso logikoa hori esatik, berez? Kamen raro egiten da, bilduko behalako, raro egiten da, baina berez oso normala da hori, zen ez, baizu, nik beste horzen etorten zait eta zuretzako kaltegarrien erabakiak etxea zaiatzen bueltan ematen, hainbeste diru gaina dagoen intartin, nola da posibili hori. Hori da, zen egizatzen da, azkau, bere ikuspegitik ez da ulergarri hori. Baina, banketxek kobratzen dituzte milioi euro horiek, 40 piko milioi euro kobratu dituzte banketxek, eta banketxen kontra ez duzu elegitea mantentzen, kendu egiten duzu. Eta eskatzen dizkiozu, justo, kontraturi apurtu nahi zutenei, Iñaki eta Ainhoari. Iñaki eta Ainhoak sekulaz dute 45 milioi euro ordainduko, banketxek, bai? Banketxe eskatzen eta guri eskatzen dute, ez? Ez zuten ez da behar zeinatu ere, eta ez ezate zuek zeinatu zenuten. Gero gaina ezate, buelta emanezen, ez lehenengo egiten duzute. Gaizki zeinatu, eta gero gaina ezate zaiatzen buelta ematen, zergatik eta nahi zutela politikoki hau gehiago urre eman. Porque indirektamente esaten edena, ez dola jartzen, indirektamente hori esaten, no, uko egin dira zuzete, raro da zergatik, hauek egurtu nitu zelago eta hauei egutzen edo zuzelago kalte hori. Hau da, interes politiko partidista lehen ez du dituzuet, nire nik interpretatzen edena, haizu zen, administrazio egoki baten aurrien. Eta hor usten du, baina, klaro, gure aukako epai badalako, baina, klaro, behin kontako baliz.